jendeak ez dakiena da hizkuntza teknikariak bizi garela hobeto askoz. Klase orduen ordez apropos, ulibarri.infon sartzen gara gogoz, ikastetxean euskara indartzeko asmoz. Eta denok, aitor dezagun denok, teknikari denok hartzen dugu poz, libratzen garelako ordu batzuz behingoz, granos eta orgasmos betetako ikasle pampos mordoz. Me cauen sos. Eta guk, teknikariok nola dena badakigun eta nola badugun soziolinguistikaz nahikoa ezagupen, irailean hasten gara datutegia erantzuten. Esateko ze arraio egin behar dugun aurten berritzegunean belarritik tira ez diezaguten. Eta bide batez, ea irakasle guraso eta batez ere ikasleek euskaraz egiten duten. Pentsatuz, gaizki esango dut baina, ze hostia egin beharko genuken. Euskarak eskolan ere jarraitu ezan bizirauten. Eta bide batez jake denak zeaten irakasleak hemen. Zergatik hainbeste azterketa suspentso bronka eta negar, eskolak ezaldu bat zoriontsu izaten erakutsi behar. Zoriontsu izaten erakutsi behar. Ni euskaraz naiz hemen eta orain, nire orbain, nire doain eta nire izerdi usain. Bai, ni euskaraz naiz hemen eta orain, eta benetan diot, euskarari gabe ez nintzateke zoriontsu orain eizen bezain. Eta zaila egiten da euskararekin egiten ari garena miresten, formalidadean eta diskurtsoan ari gara terrenoa irabazten, baina etxean, ai, etxian, problemak ditugu arnazari eusten. Alferri gabiltza kanpo eder eskaparateak ederresten. Ez badugu garena hizkuntzak ematen digula lehenesten. Baina nola oraindik asko horretaz konturatu ezten, guk, hemen gaudenok, izan beharko dugu eragile eta ezten. Luzaroan segi dezagun euskaraz eta euskara amesten. Baina ezaidazue, nola euskaldunduko dugu ba eskola? Lortu genezakeela ere ezpadugu sinesten. Gure konpromisoak izan behar du tinkoa, gurea ere bada erantzunkizun politikoa, linguistikoa. Horregatik bildu gara hemen 500 lagun, 500 argi, 500 bihotz. Eta denoi egin nahi dizuet, hots. Eskolara itzultzean bihar ezpada etzi, sinetzi, zuek bezala lanean ari garenak ez garela gutxi. Eta sinesteko, sinesteak bai baitu garrantzia, gu ere bagarela superpotentzia. Gurea erokeria bat da, erokeria ederregiak ezurra izateko eta bidaia lagun nahi zaituztet nik, alboan, gogoan, elkarren abaroan. Geroa euskaraz behar baitugu argizta. Izan gaitezen 500 lagunak, 500 bihotzak, 500 argiak, baikortasun txispa. Izan gaitezen normalkuntza teknikari eta ilusionista.